Berriro deitu dugu herritarrak oihukatzeko ozenki palestinar herriaren alde gaudela eta oraingo honetan genozidioa jarraitzen du. Hilabete bat pasa da Haiako diktamenak helarazi zirenak eta Israelek jarraitzen du bere genozidioarekin. Eta egoera gero eta okerrago dago, zere orain bakarrik ez dituzte bombak hiltzen, baizik eta jendeari da hiltzen gozez eta gaixotasunez. Eta gobernuek jarraitzen dute berdin. Horregatik kalera atera behar gara denak, herritarrok, gobernuak entzun dezaten, eskatzen dugula. Genozidio hau gelditu behar dugu. Sánchez garbi eta garbi. Eten egin behar da harreman guztiak Israelekin. Bukatu behar da armen salerosketa. Israelekin izaten den itun referente hori, Europar Batasuna duena, eten egin behar da. Eta herritarrok guztioi esaten diegu garbi eta garbi gure instrumentoa boikota egitea. Eta gobernuek zigorrak jarri behar diote, bai ala bai, Israele, baina jada. Hau gelditu behar dugu. Palestina eskea, libre zionisten zapalketari gabe. Libre zionisten zapalketari gabe. Azken